pentsatzen duzu? Ez nuela sartu nahi, bestela denok doaz torrika. Gaurko Champions elkartearekin egunera izan da, ospatuko duzu? Ez, gaur guretzat beste egun normala bat da, talderiko beren agarretan. Handitasunean askatasunaz gozatuz. Ni Lolo Fernandez naiz, eta nik Jose Peitzen naiz. Eta ezagutzen ez dizutelako, zer zarete zuen? Ni youtuber naiz. Ni ere, baina nire lan importanteena ditzen dago. Hori youtuberen antzeko sare sozial bat da, baina direktoak okartelen aldira. Eta oso famoso zarete. Bai. Batik eta erdi sustatzen. Nik mugarik gauem, bizitzeko aukera hartu egin dut eta ez zaitez atzean geratu. Eta orain irabaki hori kante bat eskainiko dio. Justiz eta gelera. Zapatilu goberenak dira. Jexiek adinazko zapatiak dira, eta kolore guztietakoak daude. Oso presioa honean daude. Denda batzuetan saltzen dute, eta modak daude oso erosoak direlako. Joan beste askar erostira, asko gustatuko sexuera. Eskerrik asko. Azteko, iparraldetik ez du denbora honik egingo. Odeiak eta euria egingo du. Hegoaldetik egizte egingo du eta beti bezala 30 gradu. Erdialdean, Madrilen eta haren ingurunetan bero asko egingo du. 30 asko edo 30 gradu